gehi. Badator larra betxo arrontzat, beste jai edo espakizun bat, ataraian eta edanak, batu zaitezie kuadriak etxia, ez da bakuen erreka due eta inguaz bat. Auzo etartik, Andra Marire, lekue hartzeko hasi zaitez ekorrika, sartenak eskuan, barreka jendea, eguzki zein euri hemen toldorik ez aldart, eta karerrik ideak. Atarakako etartik uniformea, txaleko peto txapelturu eta trompetak, protokolera joan da enarrazkiak, ordu bietarako entrebeltorriak, arrazkiea laiturko dozkutxarada. Kuadria, da honena gure tortilla, gozoena guretzako sari, da hotzara guazen mobidu. Thank you.